berdintasunaren lehendakari ordetza eta bertan parekidetasuna, demokrazia parte hartzailea, anistasuna eta gazteria. Bea Ilarria. Aukera berdintasuna izenaren pean, Euskal Herria Bilduk hartu egin dauz, eraldaketa soziala helburutzat hartuko dauen edozein ekinbide politikoan zehar lerro modura landu beharreko arloetako lau. Gazteria, anistasuna, parte hartze herritarra eta emakume eta gizonen arteko harreman eredu berria. Azken horri buruz, oinarri bezala hartzen doguz, urteetako borroka feministari esker, deko usan lorpenak, lortutako eskubideak. Aldarrikapen feminista politika partzial eta desegituratuekin erantzun izan zaie orain arte instituzioetatik. Horren ordez, helburu baterantz aurrera egiteko proposamenak egitera gatoz. Emakume eta gizonen arteko harreman eredu berri bat da helburua. Baliabideen eta espazioen banaketa justu eta parekidean oinarritutako eredua. Hala nola, erabakien, zainketaren, ordaindutako lanaren banaketa justuan oinarritutako eredua hain zuzen ere. Azken finean, bizitzaren eta pertsona guztion eskubide eta betebeharren banaketa justuan oinarrituko den eredua. Eredu horren eraikuntzan ezinbestekoa izango da emakumeon parte hartzea. Parte hartzea aipatzen dugunean, gehiengo sozial zabalen kalitatezko parte hartze aktiboan oinarritutako ekintza politikoa sari gara. Gehiengo sozial horiek gai badirez beraien eredu eta lehentasunak zehazteko eta implementatzeko bai arlo politikoan, bai arlo ekonomikoan, kulturalean eta sozialean, soilik orduan, berba egin ahal izango dugu jendarte demokratikoari buruz. Herritarren burujabetzak gobernatutako jendarteaz. Horregatik, gure konpromisua erakusten dugu herriaren gain eta herriaren kontrolpean egongo den eredu bat martxan jartzeko. Gaur egun instituzioen eta herritarren artean dagoen harreman eredua eraldatzera joko dauen eredu barria. Zentzu horretan, Euskal Herria askotariko herria dekogu. Eta bertan bizigaren eta bertan lan egiten dugun pertsona guztiok osatzen dugu gure herria. Bakoitzaren jatorriari erreparatu gabe. Ondorioz, bertako jatorrizko kultur aberastasuna oinarritzat hartute, konpromisoa hartzen dugu, bertan bizi diren jatorri askotariko aberastasun kultural hori ere, aintzat hartu eta barnebilduko dauen jendarte ereduen alde lan egiteko. Jendarte eredu barri bat. Gazteriaren errealidadea eta premiak guztiz aintzat hartuko dauzena. Gazteria ez baita soilik etorkizuna. Izan be, orainaldi, bizi eta aktiboa da arlo guztietan. Mila esker.